oztopo guztiei sartuko diet gola. Ongi etorri irabazi arte podcasteko 3. denboraldira. 3. Bai? Denbora libre asko daukazu zuek, Bueno, ni Nora naiz beti bezala, eta hemen nire ondan daukazue, Olatz. Agurtu, Olatz. Kaixo. Olatz, badakizu podcasteko aurkezle berria izan behar baldin baduzu, pixka bat gehiago hitz egin beharko duzuela, ezta? Vale. Venga. Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Bueno, lasai, gure entzuleak ez dira argelak, pasatu gabe. Bai, ongi etorri irabazi arteko 3. denboraldi honetara. Dena prest, ikusi duzu ze set ikaragarria prestatu dugun? Bai. Martxelo arraro zamar dabil, eta neoi bat eta dana, erozi du. Flipantea da superpolita. Ba, bueno, ja dena prest daukagula, guazen astera, ez? Zuk, Nora, esango zenuke zuzena justua zarela? Ni? Super justua. Ni pertsona jatorrekin oso justua naiz. Zaitu iruditzen? Pertsona jatorrekin. Baina zergatik egiten didazu galdera hau? Ba, gaur bisita berezia daukagulako podcastean. Dena ja fin iratzen, eta lehenengo atala da, oso ondo. Esan ditut, etxerako lanak egin ditu dala. Bai, ba, venga, jarraitu. Ba, bera, Naroa garaialde da, epailea da. Kaixo, Naroa. Kaixo ongi etorri. neskak, eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, bai, zuek ondo. Nahiko urduri xamar lehenengo atala delako, baina gogotxo etorri gara. Ez kaskatu. Eskerrik asko. Bueno, bera tolosarra da, 22 urte ditu, esan bezala epailea da, eta entrenatzailea eta jokalaria edo ja ez. Ja ez, izan dintzan duela 6 urte, hasi nintzanen arbitro mundu hontan, baina gero ja hainbeste gauza ezin ditu nien batea. Eske gu bakarrik futbolean gabiltza, eta egia esan behar dizugu, guk mania pixka bat, nik mania pixka bat dizu eta arbitro izen, normalean mania hartzen didate niri. Ja, erotuta zaudelako igual, beti buiak eta ostikoak ematen. Ez, ni super zintzoa naiz, baina, bueno. Eta zu nola hasi zinen arbitro moduan, ze nabaritzen da, ez, hasieran jokalari bezala baldin bazaude, bagian arbitroei ez diegula ikuspegi oso ona. Ez, nik hasieran ikusten un arbitro bat zala, futbolen jolasteko azkenen behar dezun pertsona bat, ez? Eta ni atezainan nintzen, eta nire, zure bai? Bai. Portero entrenatzailea arbitroa zen, eta orduan beak esan ziten abertzea da nintzen hasten arbitraje mundu enten, eska gutxi zaudela, zakize, eta federazioa junginean apuntatu nintzen, eta hortik gaur egun arte. Jo, eta gaur egun apuntatu zinen arte neska gehiago daude? Ez. Hasi ginen, ni hasi nintzenen 12 zauden, eta orduako ja asko zian. Eta bain 12 gaude baita, eta oso gutxi geha, konparatuta. Eta konpartatuta zenbat gizon daude, zenbat mutilezko? 300 gora. Ostras, kriston ezberdintasuna da. Gipuzkoako Futbol Federazioak abian jarri du kanpaina bat, emakumezkoak erakartzeko arbitraje mundu horretara. Nola ikusten duzuzuk kanpaina hau? Nik uste kanpaina potentea da dela, ez? Apostua argia da, zer nahi dan lortu, gero da kuestioa emakumeak zer nahi deunin horrekin. Azkenen eska asko daude futbolen jolasten, gero ez da lizentzia gehiago daude emakumezkonak, baina arbitronak azkenen oso gutxi daude. Eta, pixkanaka gero ez da gehiago apuntatze baina, gero ez da hobeto guretzako baita. Eta zuk zergatik uste duzu agian oraintxe bertan iritsi dela kanpaina hau? Beranduegi iritsi da, ala zuen ustez ondo? Nik uste ez dela berandu iritsi. Momentu hau da gaina emakumezkoen futbolak boom gehien daukan momentua, ikusten da lehenengo mailan gero ez da nivel gehiago dagoela, eta orduan momentua proposa da. Gainera, igual ez aurten, baina hurrengo urteri begira baita, lizentzia horiek, arbitro lizentzia horiek handitzeko baita bereziki. Eta zuk gaur egun zen mailatan arbitratzen duzu? Gipuzkoa mailan arbitro gisa egoten naiz regionalezko lehenengo mailan, eta gero juten naiz marrazain bezala referente, División de Honor, eta gero emakumezkotan 3. maila eta 2. maila. Claro, gure mailara ez da iristen. Bueno, agian gu iritsiko gara noiz behin. Bai. Eta, informatu gara ere bai, emakumezkoen lehenengo mailan emakumezkoek bakarrik arbitratzen dutela. Eta horrek, zuk uste lagundu duela, bestakit, neska gehiago erakartzeko arbitraje mundu honetara? Bai, nik uste, gaina txikia nintzen eta zudietak juten nintzanen futbola ikustea, igual gizonezko bat aurkitzen zenuen arbitratzen eta zan,
zu zoaz jolastea eta azkenen gizon bat dago zuri epaitzen, orain jarri dan hori emakumezko batek arbitratu behar dula emakumezkoen liga azkenen baita guretzako da iritsi nahi dugun helburu batera, ez? Eta helburu hori ez da erresa, baina gero ez da gertuko dago. Eta orduan zer esango zeniake adibidez neska gaztei gaur egun epai izateko ideia hori baldin badukate? Bereziki apuntatzeko ez dela ezer galtzen futbolen hasi zianen jolasten baita ez ekitela futbolen jolasten edo baloiai ostikok ematen hastegea denok, ez? Eta probatzeko, saiatzeko eta ez dela ezer galtzen. Eta igual bere ametsa futbolaria izate bazan, igual txipalatu eta arbitra izatea lortuko genuke deno batea. Agian pixka bat errezagoa da, ez? Imaginatzen, zu arbitro. Ni segurezkin mania pila bat hartuko nieke pertsona pila batei. Gertatzen zaite. Bai? Bai. Benetan? Benetan, batzutan daudelako denbo guztia, partido guztien zehar, Nere metodoa, txartelatea eta isiluko zea. Ai ama, baina zu orduan super zorrotza zea? Ez, aguantatzen asko, Bai? Benetan, bai. Eta zuretzat, zer da partidu hon bat? Falta gabekoa, liskarrik gabekoa edo zuk parte hartu behar izaten duzun horrelakoetakoa edo akzio? Niretzako partidun bat da, ni fisikoki ondo aurkitzea partidun, jokaldietara ondo iristea, eta gero bereziki partida kontrolpean edukitzea, ez? Abisuk ematen jutea, esaten lasai, zekize, txartelak igual merezitateatzea, orduan temperaturan partidua ez da inbeste igotzen. Noski. Ze fisikoa ipatu duzu eta zuek arbitroek ere proba fisiko batzuk izaten dituzue, eta nola prestatzen dituzu? Normalen astean zehar bi egun entrenatzen dugu talde bat, eta gero beste egunak ni nire kabuz, eta gero probara iritsi eta bi froga mota bat da velozidadea, eta bestea da resistentzia. Eta gero, aparte, azterketa. Eta hori maila zigotzeko egin behar dira? Bai, eta denboraldi hasieran arbitratu ahal izateko. Eta zuk nahiko liskarrak eduki dituzu zelaian, bai gurasoekin edo bai umeekin, nun aurkitzen dituzu liskar gehien? Gehien bat infantil eta kadeteetan juten izenen. Umeekin edo Ez, gurasok okerrago, benetan. Askotan pentsatzen da umeek eta, baina gurasok asko okerrago. Gure kasuan ere Martxelorekin berdina gertatzen zaigun ez dakit gogoratzen zaren, hola? Baita zurekin ere, bai. Bueno, baina ni zelai barruan nago eta justifikatua dago hori batzuetan. Bai, seguru. Bueno, guazen gai zaratzera. Bai, nik galduko dizut eta uste duzu emakume izateak ere eragiten duela liskar horrek edo gerozta handiagoak izateko? Hasieran nik esango nizuke, hasi nintzen, igual iristen nintzen partida batea eta neon alda dela kanpon etxoiten giltza emateko eta pasa ume batzuk eta, ostras, arbitroa neska da, Eta ni, neska naiz eta baina da, denbora asko da namaten arbitratzen, eta orduan ezagutzei ate talde askok, normalen gaina taldek askotan errepikatu egiten dira. Orduan, ez da sorpresa, baina bai batzutan entzun behar diala horako komentarioak. Eta zu nola prestatzen duzu partida bat? Iten duzu, ez dakit, anotazioak egiten dituzu, beste arbitroekin linierrekin jokatzen duzu? Bai, normalen ni juden ez linier gehiago. Bale. Baina partida baten beti behatze taldeak egiten sailkapena, ikusteko igual nolako izan daiteken partida, gero edo zer gauza gertatzea dauka. Gero batzutan baita zenbat gol sartu dituzten bakoitza, zenbat gol jaso dituzten, eta bigarren buelta baldin bada behiatzen da eta aurretikan zenbat geratu ziren beste zelaian. Txartelak prestatzeko taula? Ez. Ez da berdina, ez da arbitratzea partidu bat lehenengoa eta azkenengoa edo lehenengo eta bigarrena horre lehiakortasun handiagoa du. Eta gero baita derbia baldin bada, edo bertako herrikoak baldin badia, edo adibidez Hernani eta Urnieta, eta holako edo Donostin bertan bitalde ezberdina da partida. Bueno, eta jakin dugu informatzen ibili gara, zure iaia bizilaguna, den pertsona bat, gure podcastera etorriko dela, zuei ezin dizuegu esan, ze sorpresa bat da, baina zuri esango dizugu belarrira, ea nahi diozun galdera bat bota. Vale. Nahi baldin baduzu kamera horri bota zure galdera. Nere galdera da, eta pixka bat arbitro mundu honekin lotuta, ea sartuko zinean partida baten arbitro lanak egitea. Eta zu? Sartuko zinen arbitro lanak egitera? Ni ez. Ja argi daukazu? Bai, zure bezalako norbait aurkitzen badut bidean,
Erresa da, txartela atera eta isilduko da. Hau, nate baino kerro da, Zuek kontu zibili baldin, bete partida batean, eta nora ikusten baldin badezue sartzen, kontu zibili. Txartela gorriarekin jazoaz eskuan, seguro. Txartel gorri gutxi ate ditut, benetan. Bai. Bai, gehiago naiz hori ateatzeko eta gero ja... Lehenengo abisua, hoi beti. Abisua eta, bueno, ja nazkatze naiz, ja horia. Gero ja jokalari jakin dutelako behin horia eta bigarrenarekin Susto datorrela. kalera. Kriston sustoa. Eta zuk badaukazu ametxen bat edo horrela, agian talde batekin lan egiteko, agian ez epaile bezala, baina talde baten barruan, edo ez dakit, horrela mira bat profesionalgi? Nik ikasitakoa ikasita, futbola pila gustatu zait, realen lan egitea edo zein taldetan lan egitea komunikazio sailean pila gustatuko zaiten. Eta egin dituzu praktikak ez da, jakin dugu? Bai, hori da. Eta oso gustora esan. Bai. Ikusi nun nire saltza oizala, ez? Bueno, gaur, galdera pila bat ditugu, ezin gara isildu, gure kiroleko pertsona bat ekarri dugulako, baina aurten berriro ere abesti bat jarriko dugu. Eta aurten, lehenengo atalean, olatzentzako opari bat daukat. Ezpadak taldearen vampiroak. Vampiroak, zergatik? Arimagabeko pertsona izelako ez da? Horregatik justu olatz. Venga, goazen. Eta orain bai, azken galdera egiteko momentua iritsi da. Animo, Olatz. Ze galdera? Olatz, bidenboraldi egin ditugu eta benetan ez dakizu zein den galdera? Lasainik egingo dut, baina hasi pilak jartzen, Aber, Naroa, ze aholko emango zenioke zure buruari 15 urte bazenitu? 15 urte banitu justi izango zen etapa arbitro mundu hontan sartzeko eta benetan disfrutatzeko momentuaz, ez? Nik hasieran igual juten nintzen hobi gisa eta orain ja beste momentu bat igual iritsi da, sakrifizio gehiago da, nire buruare asko prestatu etortako eta bain baita gorputza fisikoki asko prestatzen nahi naiz. Etorkizun bateako zenen edaki ez? Lehenengo maila iristea. A ber. Zerturitasuna momentu batean, ez? A ber. Naroa, eskerrik asko gurekin egoteagatik gaur. Eskerrik asko. Disfrutatu duzu, Olatz, oso ondo egin duzu, nahiko ondo. Bai, ez da? Bai, lehenengo gune izateko, hobetzen jarraituko duzu. Seguro. Bueno, eta zuei eskerrik asko, 3. denboraldian ere gurekin egoteagatik, ez? Hoixe. Hurrengo astera arte eta espero dugu jarraitzen entzutea. Muxu bat? Aio!